Kampuseko ikasle asanbladako kideok, prentsaurreko honetara deitu dugu grebaren harira kampus mailan buruturiko ekimenen balorazio egin eta ertzaintzak eta kampuseko segurtasun langileek izandako jarrera salatzeko. Balorazioari dagokionez, azpimarratu nahi dugu jarraipena ia erabatekoa izan zela ikasle greban, irailak 26ko greba orokorrean izan zen bezala. Hau ikusita, uste dugu oso argi dagoela ikasleok ez gaudela prest ez hezkuntzan ez beste inon eragingo duen murrizketarik onartzeko. Urriak 11an, ikasle greban, Aularion eta Farmaziako fakultatean ikasle batzuk sartu baziren ere, gehiago izan ginen piketetan egon ginenok, eta fakultate guztiak gutxik egon ziren. Gasteizen 12erako deituriko manifestazioa milaka ikasle bertaratu ginela ere aipatzekoa da. Lortutako emaitzak onak izan zirenaren inongo zalantzarik ez dugu, eta ez ditugu gutxietsi nahi, baina honekin batera salatu nahi dugu ertzaintzak eta kampuseko segurtasunak izandako jarrera egindako ekimenetan. Grebako astean bertan, astelenean, ikasle talde bat grebara deialdia egiteko margoketak egiten ari ginen bitartean, 3 ikasle identifikatuak izan ginen. Orokorrean tratua zuzena izan zen arren, ertzain baten jarrera etzen izan zitekeen egokiena izan. Asteazkenean, protesta ekintza bat burutu genuen. Zenbait klasetan murrizketak direla eta ikasle guztiontzat lekurik ez dagoenez, hori irudikatu genuen. Ekintza simboliko bat izan zen, Aulario aurreko errepidean, non trafiko gutxi zebilen eta ibilgailuek buelta emateko aukera zuten, ikasgela bat irudikatu genuen mailak eta eserlekuak hartu eta errepidea moztuz. Hasieratik genuen zehazturik ordu erdiko ekintza bat izango zela, eta horrela jakinarazi genien kampuseko segurtasun langilei eta baita gerora agertu ziren udaltzainei ere. Hala ere, ertzaintzari abisua eman zieten eta minutu gutxitara patrullaz josirik zegoen kampusa. Errepidean eserita geunden 26 ikasleok, ertzainekin hitz egiten saiatu zen ikasle bat eta ekintza grabatzen zegoen beste ikasle bat identifikatuak izan ginen. 12.000 euroko isunarekin mehatxatu gintuzten arren, ekintza pentsatua zegoen bezala ordu erdikoa izan zen, eta tratua zuzena izan zela uste dugu. Greba egunari dagokionez, goizean goizetik poliziaren presentzia nabaria izan zen arren, tratu zuzena eman ziguten piketeetan geunden ikasleoi. Hala ere, ez zuten inongo arazorik izan nahi izan zutenean unibertsitatera sartzeko. Unibertsitateko piketeak bukatu ostean, eguerdiko manifestazioaren aurretik, inolako arazorik gabe burutu zen eserialdia bukatzean, oldartu eta beste 3 ikasle identifikatu gintuzten arbitrarioki eta modu bortitzean. Larriena ordea, arratsaldean gertatu zen. 3etan deituriko piketeetara goizean baino jende gutxiago agertu ginen. Aularioan sartzen saiatu ginenean, kampuseko segurtasun langileek informatzeko genuen eskubidea urratu eta kanpoan geratzera behartu gintuzten. Jarrera berdina izan zen fakultate guztietan, baina ez ziren nahikoak ate guztiak ixteko eta sartzea lortu genuenean ertzaintzari deitu zioten. Hauek etorri bitartean, normaltasun osoz burutu genituen piketeak. Ertzainen patrulla batzuk agertu ziren eta ikasle batzuk erretenitu gintuzten. Identifikatzera behartuak eta agresiboki katxeatuak izan ginen. Gainera, gutariko bat, lepotik gogor heldu zuten markak utziz. Honek, lepotik heldu zuen ertzainari identifikatzeko eskatu zion arren, ertzainek bere identifikazio zenbakiak kendu eta identifikatzeari uko egin zion, ikasleari edonolako irainak esanez. Ikasle gehiago gerturatu ginenean ere, prozedura berdina jarraitu zuten, identifikatuz, katxeatuz eta irainduz. Ikasleok jarrera hauen zergatia galdetzerakoan, porque nos da la gana izan zen erantzuna. Gutako bati ez zioten nortasun agiria bueltatu, eta komisaldegira joatera behartua aurkitu zen. Aipatu beharra dago, asteazkenean identifikatu gintuzten ertzain berdinak izan zirela arratsalde honetan oldartu zitzaizkigunak. Guzti hau azalduta, ikusi dugu nola ertzaintzak ez duen inongo impunitaterik beraien burua identifikatu gabe unibertsitateko esparruan sartu eta bertan ikasleak kolpatu eta iraintzeko. Uste dugu bereziki larria dela historikoki indar polizialak unibertsitatetik kanpo mantendu direlako. Hau gune aske bezala onartu izan den heinean. Beste aldetik, kampuseko segurtasun langileen lana zalantzan jartzen dugu. Izan ere, praktikan salatari lan hutsa egiten dutela ikusi baitugu. Ertzaintzari deitu eta hauek ikasleak mehatxatzen ari den bitartean ezkutatu egiten dira.
Honen aurrean, hau jakinarazten dugu. Iñaki Goirizelaia, EHUko errektorearekin bilera bat izan nahi dugula jakinarazten diogu, eta horretarako beharrezko prozedura abian jarriko dugu. Izan ere, berriz ere gure desadostasuna plazaratu beharran gaude. 2009an Iñaki Goirizelaia errektoreak eta Ares jaunak zuzentzen zuen barne sailak egineko akordioarekiko, zeinaren arabera unibertsitateko kamarak grabatutakoa, eta poliziaren sarbidea unibertsitatera barne sailak kontrolatuko zituela adostu zen. Identifikatu ez, mehatxu egin eta kolpeak banatu zituen ertzainaren aurka salaketa jartzeko bidea abiatu dugu. Bukatzeko, azpimarratu nahi dugu ikasleon gehiengoak hezkuntza publiko baten aldeko jarrera irmoa dugula. Eta borroka hau greba egun batetik harago doanez, aurreratzen egin asmo ditugu mobilizazio eta dinamikak ez ditu errepresio baldintzatuko. Are gehiago, indartu egingo dituela jakinarazten dugu. Ikasle borrokaz lortuko dugu, indar polizialak kanpositik kanpora.